Bizkaiko Foru Aldundiko Kultura Foru Diputatua eta Bilbao Orkestra Sinfonikoaren presidentea den Miren Josuna Aristondok, 2012ko urriaren 18an hasi eta 2013ko ekainaren 7an amaituko den Boseko 2012-2013 denboraldiko nobedadeak aurkeztu ditu. Aristondorekin batera, Ibon Aranbarri, Boseko zuzendari nagusia, eta Gunter Neud, Boseko zuzendari artistikoa egon dira. Denboraldiko 17 kontzertu eskainiko dira, euretako 10 gamerako denboraldikoak. Hori ez gainera beste 7 kontzertu egongo dira, Boseko zenbait gambera taldeek eskainiko dituztenak hain zuzen, Bizkaiko hainbat herritan. 2012-2013 denboraldian ere bakarlari bikainak errezitalean eta bakarlari bikainak Bosekin zikloak izango ditugu. Aratuzteekin batera gainera, Osvaldo Golijoven, Isaak Itxuaren ametsak eta errezuak lanaz gozatzeko aukera izango da. Denboraldiari amaiera emateko Viva Mexico izenburua duen kontzertu berezi bat prestatu da. Datorren denboraldiko nobedadeak azaltzeaz gain Miren Josune Aristondok azpimarratu du, abonu eta txartelen prezioi dagokionez, ez dela prezio igoerarik izango.